1978an, Bilboko lehenengo sexu askapenaren manifestazioa egin zen, eta epaile faxisten depurazioa aldarrikatu genuen. Urte hauetan zehar, beste aldarrikapen batzuk egin ditugu. Hala nola, lesbianen askapena, lesbiana, ni naiz lesbiana gustatzen zaidalako eta nahi dudalako, lelopean, edo kartzelen abolizioa besteak beste. Baina aurten kolektibaren emakume guztiak azpimarratu eta ikustarazi nahi izan ditugu. Denbora honetan guztian izandako borroka eskertuz. Elkarrekin aurrerapen garrantzitsu eta nabariak lortu ditugu. Hala ere, ezin dugu ahaztu oraindik aurrean dugun lan handia. Lesbofobia, bifobia eta transmisoginia gaur egun indarkeri nagusi eta bortitzak dira esparru instituzionaletan, familiartekoan, interpertsonalean eta baita espazio feminista askoren barruan ere, eta baita LGTB+ mugimenduan ere. Urteetan zehar egindako militantzia eta borrokari esker, LGTB kolektiboa etxaia izatetik merkatu neoliberal baten interesa izatera pasada. Zeinetan gure eskubide eta askatasunak erabiltzen diren galdera zehatz bati erantzunez. Honengatik, etekin atera dezakegu. Arrunta bihurtu da estatu zein instituzio publikoen partetik pinkuosina arma baten moduan erabiltzen ikustea. Itxuraz, jarrera pro-LGTB bat aprobetxatuz, politika genozidak eskutatuz. Bilbao Pride antolatutako ospakizunak LGTB+ borrokaren merkantilizazioa gurera iritsi delako froga dira. Horrela, sustatu baitute Bilbao Friendly bat. LGTB+ kontzientzia politikoa duen Bilbao bat, baina pasatu gabe. Guztiak balio du Bilbao mapan kokatzeko. Hortzadar koloreko alfombraren azpian erratza pasatzen duten bitartean. E28 koordinakundeak estrategia instituzional eta merkantil hauen arkatu jarrera hartu du. Ekainaren 28an, osteguna, Zabalburu plazan itxarongo zaituztegu, arratsaldeko 8:00. Gorroto diskurtsoen aurka egingo dugun martxa. Gorroto diskurtso hauek sortu ditzaketen ondorioak gaitzetziz. Ondo baitaikigu diskurtso hauek direla orientazio sexual eta genero identitateen aurkako gorroto delituen itzaurre eta oinarri ideologiko. Zatoz oio egitera, borrokara, dantzara, barre egitera eta ozen aldarrikatzera zapaltzen gaituen sistema kapitalista baten aurka borrokatzen dugula. Anitzak gara eta esperientzia oso desberdinak bizi ditugu, baina elkarrekin borrokatzen dugu, guztion onurarako. Gure harrotasuna ez dago salgai.